Eta hispanitate eguna desospatzen segitzeko zer gauza hoberik, ez eizu iruditzen egun batzuren atzerapenarekin datorrela Fernando Savater, Blackis beltzari egurra ematen. Savater, Vox, aizue, asteburu honetan urriaren 12 atarian milaka ultraeskuindarrek bat egin eta nolabaiteko handinaikeri bat erakutsi nahi izan dute. Baina guretzako politena hauxe izan da. Gustatu zaizuela, zartzuela hau, irudikapen interesgarria izan da. Primo de Rivera, Franco, aizue, momia gisa hor alde banatan jarrita, ederki asko geratuko ziren atretzoren parte izateko, baina ez, mozorroak hautatu dituzte. Baina mozorrotuta, frankismoa mozorrotuta edo behintzat egitura guztietan, badakizue porlan frankista badagoela erorien aranean, badago Donostian bihotz sakratuan, badago toki askotan, baita Iruñeko gobernu zibilan ere. Badakizue eraikinek historia gordetzen dutela eta kasu honetan Madrilgo Kolegio Mayor delako hauek izan ditugu albiste. Bai, albiste izan dira. Vamos a volver al 36. ¡Sois unos putos ninfómanos! Es terror sexual. Usar la intimidación y el miedo para que las mujeres no tengamos margen para decidir. La resistencia somos fachas, los podemitas son la democracia. Progre soy yo, progre soy yo. Batzurentzako futbolarekin edota bestelako parrandarekin lotutako kantuak besterik ez dire izan, marka unkari aurrerakoiak ondo kontatu digun bezala. Baina badira beste Davide batzuk kantu misogino, machista, klasista eta frankistatzat jo dituztenak. Emakume batzuk alde atera dira. Bakizue falangean ere bazirela emakumeak, gorritzen duzue. La mayoría de agujas son nuestros amigos y creo que se está dando mucho bombo y me parece que se está sacando todo de contexto. Beste batzuk aldiz, urtetan pairatutakoa azalerazi dute. ¿Sorprendida de ver las imágenes del Colegio Mayor de Madrid? No. Y la experiencia como mujer en ese tipo de colegios mayores también es bastante heavy. Nos hacía cantar una canción repitiendo varias veces el nombre de Franco y no importaba si tenías pareja, no importaba tu orientación sexual, no importaba si querías o no querías, a ti se te asignaba un chico de un colegio mayor masculino. Ez ahaztu baina, hau, klasismo eta erregimen zaharraren irudikapen bat besterik ez dela, urte askotan zehar, belaunaldiz belaunaldi, zapalduak zapaltzaile bilakatzeko tresna edo sistema baten baitan. Claro, yo viendo las imágenes lo que me pregunto es si esto está pasando y sigue pasando en todos los colegios mayores. Entonces estaría muy bien que se investigara un poco qué es lo que de verdad pasa. Que hablamos de las generaciones futuras. Baina izue, aldarrikapenak mota guztietakoak baditugu eta umoregile feminista euskaldunak Madrilen bizitzera ausartu direnak ere baditugu eta ausardia horretan muturreko erakustaldiak ekarri dizkigutenak. Orgullosos de ser españoles y patriotas. Baina bukatzeko, Blackis beltzarekin ekin diogu. Beste behin ere atal honi, bukaera berriz, ez dezagun ahaztu imperioaren, hau ez da izarretako gerra, baina antzerako zerbait, imperioaren eguna ustez ospatu behar den egun honetan, iratirekin nahi dugu gaurko atalau
bukatuarazi. Zergatik imperio guztiek badituztelako aurkariak. Eta imperio guztien amaiera helduko delako. Akaso mende batzuk atzera egin da, eta gurera ekarrita, baina ezue, kapitula hauek bizi-bizirik segitzen dute. Aitak egin beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitzeman egidak. Utiko, ular sendoa beharko du, Ibartion izaiteko.